Arratsaldeon. Barruko gozegarri batzuk bildu gaituzte hemen arratsalde hontan. Bizi beteagoa eta zoriontsuagoa nahi genuke, eta geure barruko egarri hori maitasunak bakarrik bete lezake. Jaunaren jokaera salbatzaileari Paskoa deitzen diogu. Bidegalduan dabilen munduaren epaia eta konfiantza osoa Jainkoagan jarri duenen salbamen ekintza da Paskoa. Giza historia Jainkoak duen presentzia eta eragina agertzen du Jesusen jokaerak. Herriaren erdian bizi da, bere presentzia eraginkorra eta indartzailea. Askapenerako Paskoa da Jainkoaren nahia eginiko bizikera. Al entrar en el Triduo Santo, Jesús nos va a dar la lección más inesperada y chocante. Dios se inclina hasta los pies de los hombres y de las mujeres del mundo para lavarlos en su amor y en su entrega. Vamos a ser testigos del amor fiel e incondicional de Dios. Jesusen azken aparia bere maitasunaren maira deitzen gaitu, eta itxaropenez gatoz ospakizun honetara. Hemen agertuko dizkigu bere barruko asmo, nahi eta bizipenak. Oinak arbitu ondoren, soin gainekoa kapa jantzi zuen, baina lanerako mantala ez zuen kendu. Bihotzeko esker ona agertu dezaiogun, gurutze maite osasungarri, zu zera gure bizi iturri abestuz zutik jarrita. Gurutze maite osasungarri, zu zera bake bizi iturri. Denok. Osasun maite, osasungarri, zu zara bake biziturri. Gu Kristo, gure jaunaren guruzean behar dugu poztu, gura dugu izan ere, gure osasun bizita piztuera. Arek erosieta askatu gaitu. Gurutze maite osasungarri, zu zara bake biziturri. Jainkoak erruki gaitzana eta honetzi, aurpegi argiaz begira eta erruki gaitzana. Gurutze maite osasungarri, zu zara bake biziturri. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jainko aitaren maitasuna, Jesusengan ezagutzen dugun eta Espiritu Santuak gozarazten digun maitasun betea izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Ostegun Santuko arratsalde honek xarma berezia du berekin. Jesusekin azken afaria bizi nahi du. Eta Pasko irurreneko edertasun betera sartu nahi du. Maitasunaren mezua eta ezaugarria utziko dizkigu Jesusek. Maitasunaren ederrean garbituko dizkigu oinak
eta lagun urko pobreei oinak garbitzeko esango digu. Eta zerbitzari egingo gaitu, maitasun betearen poderioz. Isilunea aprobetxatuz, gure barrunbeak ustu eta prestatu behar dizkiogu jainko graziari. Pasko ospakizun osoa guretzat berritzailea eta berezia izatea nahi dugu. Isilune sakona egingo dugu. Jesus jauna, apalki belaunikatuz, gure oinak garbitzen dituzuna. Erroki jauna, Erroki jauna, Jesus jauna, zeure burua pobre eginez, pobreentzako ogi bizia zarena. Kristo erruki, Kristo erroki, Jesus jauna, azken afariko maian, errukia ogi egin duzuna. Erruki jauna, erroki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu hainitza. Zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Denok? Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Ainauti eta eder zaitugulako, gorazu, bedenkatuazu, eskerrak zuri. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita arguziduna, gorespentzuni. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Haintza zeruetan
zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure seme bakarrak bere burua heriotzara eman aurretik, betiko itunaren opari berria utzi zion Elizari. Haren maitasun agiri den afari santua ospatzera bildu gaituzu gaur hemen. Egizu, misterio handi hau ospatzeak, maitasunez eta bizi berriz bete gaitzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Israel herriaren Egiptoko morrontza da, zapalketa guztien irudi. Zapalketa giro horren erdian jartzen da, askapeen ospaketaren jaia, gaurko jaia. Vamos a escuchar el relato de la Pascua del pueblo judío, memoria de su liberación de Egipto. La comida apresurada expresa el dinamismo de los que están dando los pasos hacia la liberación. Escuchemos del libro del Éxodo. Irteera liburutik. Egun haietan, honela mintzatu zitzaien jauna Moisesi eta Aaroni Egipton. Hilabete hau izango duzue hilabete nagusia, urte guztiko lehenengoa. Esaiozue Israeldarren elkarte osoari. Hilonen 10ean, bakoitzak abere xe bat hartuko du, familia eta etxe bakoitzeko bana. Abere osoa jateko familia aski ez bada, aldameneko bizilagunekin elkartuko da. Bakoitzak jan dezakenaren arabera, zenbat lagun behar den kontuan harturik. Aberea akatsigabea izango da. Arra, urtekoa, arkume naiz antxume. Hilaren 14 arte gordeko duzue, eta egun horretan, ilunabarrean, Israeldar elkarteko guztiek hilko dute. Gero, odola hartu eta jango duzuen etxeko atearen bi zutoina eta ateburua odoleztatuko dituzue. Gau horretan, sutan errea jango duzue haragia, legamia gabeko ogiz eta belar mingotzez lagundurik. Honela jango duzue, gerria loturik, oinetakoak jantzirik, eta makila eskuan, abiatzeko prest. Presaka jango duzue, jaunaren Paskoa baita, hau da, jaunaren igarotzea. Gau horretan, Egipto osoan zehar igaroko naiz, eta hil egingo ditut Egiptoko lehen ume guztiak, bai gizakienak eta bai aberenak, eta neure epaia emango diet Egiptoko jainkoei. Hala ni jauna. Odola izango duzu ezaugarri zuek zaudeten etxeetan. Odola ikustean aurrera igaroko naiz. Horrela, nik Egiptoarrak jotzean izurriak ez zaituzte suntsitu. Egun hau gogoangarri izango duzue eta jai nagusiz ospatuko duzue jaunaren ohoretan. Jai honen ospakizuna betiko lege izango duzue belaunez belaun. Jaunak esana zure kalizak bat gaitu egin Jesu Kristoren odolarekin. Zure kalizak bat gaitu egin Jesu
bihurtuko diot jaunari, eman dizkidan guztiengatik. Salbamen edontzia dut hartuko, eta jaunaren izena deituko. Zure kalizak bat gaitu egin, Jesu Kristoren odolarekin. Jaunaren begietan balio handikoa, haren zintzoen erioa, zure morroi nauzuni jauna, zure morroi eta zure neskamearen umea, askatu dituzu nire katea. Zure kalizak bat gaitu egin, Jesu Kristoren odolarekin. Bigarren irakurgaia hartuko dugu San Pabloren eskutik. Eukaristiaren ospaketa berri onaren adierazpena eta oihua da. San Pablo nos recuerda cómo fue la institución de la Eucaristía y el sentido que Jesús dio a su última cena. Escuchemos del libro de los Corintios. San Paulo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, jaunagandik hartu nuen nik, neure aldetik zuei eman dizuedan hau. Jesus jaunak saldu zuten gauean ogia hartu eta eskerronezko otoitza eginez zatitu zuela eta esan. Hau nire gorputza da, zuentzat emana. Egizue hau nire oroigarri. Afalondoan, gauza bera egin zuen kalizarekin, esanez. Kaliza hau itun berria da, nire odolaz sinatua. Egizue hau edaten duzuen bakoitzean nire oroigarri. Beraz, ogi honetatik jaten eta kaliza honetatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza iragartzen duzue, ura etorri arte. Jaunak esana, Eskerrak zuri jaun eta maisu bakarra Jesus da. Zerbitzariaren jarrerak argi erakusten digu. Aginpidea jauntxokeri bihurtu duenak ezin dira Jesusen maikide izan. Aginte ahalmena eta begirunea nola lortzen diren Jesusek erakutsiko digu evangelioan. Para Jesús el lavar los pies fue un signo de todo lo que había significado su vida y todo lo que iba a significar su muerte. Había entregado su vida al servicio de los demás. Borondate onena zireki diezaiokun bihotza Jesusi, bere asmo eta jokabideak ikasteko. Zutik jarri eta kanta dezagun zure hitza jauna mintza bekit. Denok. Zure hitzak jauna mintzabekin, etorkit ni neuri
Jesu Kristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aintza zuri jauna. Pasko jaia gainean zen. Jesusek jakinik mundu hau utzi eta aitagana joateko ordua iritsi zitzaiona, munduan ziren beretarrak maite izanik, azkenean bete-betean maitatu zituen. Afaltzen ari ziren. Ordurako deabruak sartu bazion buruan Simon Iskarioteren seme Judasi, Jesus saltzeko asmoa. Jesus jakinik aitak dena bere esku jarri ziola, Jainkoagandik etorria zela eta Jainkoagana zioala, jaiki zen maitik, erantzi zuen soin gainekoa eta eskuzapia harturik gerrian lotu zuen. Gero ontzi bat urez bete eta ikasleei oinak garbitzen hasi zitzaien eta gerrian zuen eskuzapiaz lehortzen. Simon Pedro gana iritsi zenean honek esan zion. Jauna, zu niri oinak garbitu? Jesusek erantzun zion. Ni egiten ari naizena, zuk ez duzu orain ulertzen. Geroago ulertuko duzu. Zuk ez didazu sekula niri oinik garbituko. Garbitzen ez bazaitut, ez duzu nirekin zerikusirik izango. Jauna, orduan oinak ez ezik, baita eskuak eta burua ere. Garbitua hartu duenak, ez du oinak baizik garbitu beharrik. Erabat garbi dago, eta zuek garbi zaudete, baina ez guztiok. Izan ere, bazekien nork salduko zuen, horregatik esan zuen, ez zaudete guztiok garbi. Oinak garbitu zizkienean, soingainekoa jantzi, berriro mailan eseri eta esan zien. Ulertzen alduzue egin dizuedana. Zuek maisu eta jauna deitzen didazue, eta ongi deitu ere, alaxe naiz eta. Beraz, nik jauna eta maisua naizen honek, zuei oinak garbitu badizkizuet, zuek ere elkarri oinak garbitu behar dizkiozue. Jarraibide eman dizuet, zuek ere nik zuekin bezalaxe joka dezazue. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, zure izan jauna, bizitzan da, idazu izoren arrosana, zure izan jauna, txinbarara, zagizkin zeure sutara. Kristau senideok, azalpen gutxi behar dituzte egun hauek. Azalpena baino guretzat laguntza egokiagoa izango da ospakizunetako jainkoaren hitzak eta egiten diren errituek gu eraman gaitzaten ustea. Jesusi begiratu eta berari utzi, gure bizitza uki dezan. Eskaini zaigun evangelioa entzun da, Jesus gure bihotzera hitz eginez, gure oinetan jartzen da.
gure oinetan. Jesusek gure zerbitzura jartzea erabaki du. Gure zerbitzari bihurtuz, gure morroi. Esan ez bezala. Utzi, nik zuen oinak garbitzen. Utzi, ni zuregatik heriotzaraino joaten. Niregatik. Zuregatik hiltzen den Jesus hau onartzea. Ez esan, ez denik oso arraroa guzti hau. Egia da, ohituta gaude testu hauek entzuten, baina Pedrok eskandalizatzeko arrazoi osoa du. Jesus jauna gure aurrean belaunikatzen da guri oinak garbitzeko. Nik Jesusi nire aurrean makurtzen utziz bakarrik, sar naiteke berak dakarren maitasunaren logika berrian. Horrek bakarrik hautsi dezake gure edozein motatako autosufizientzia, baita espirituala ere. Eta beste orbita berri batean sartzen gaitu. Erabateko maitasunaren munduan. Hala, gure egia sakonenean eraldatuak bagara, Jesus bezalakoa izatea besterik itzaigu geratuko. Zerbitzari izanez, behetik gora maitatuz. Gizatasun berriaren egileak izanez. Txiki direnengandik hasita. Bizitzan zaurituak direnengandik. Azkenekoengandik. Horrela, gure maitasuna ez da gugan oinarrituko. Ez gure borondate utxean. Ez da gure ahalmen edo gure etikan. Ez. Berarengan bakarrik oinarrituko da. Eukaristia maitasun horren sakramentua da. Eta guztia ukitzen du. Intimitatea, harremanak, gizartea, justizia, mundua. Eta benetan onartzen badut, nigandik besteengana ateraraziko nau. Neure burua emateraino. Hau ez da norbere barruan gorde eta goxo-goxo egoteko, ez. Elkar maitasunaren eguna ez da elkarrekin ondo konpontzearen, edo harmoniaren, edo zorion biguinaren eguna, ez. Elkarren alde bizia galtzearen eguna baizik, gastatzearen eguna. Amaieraraino, heriotzaraino maitatzeagatik. Hoy es un gran día si se vive de la fe. Lo demás no se comprende nada. Hoy es un gran día para los hombres y mujeres del mundo porque Jesús se nos da como el pacto eterno con Dios. Gracias a Él entramos en la órbita de Dios, ahora, en medio de este mundo que estamos viviendo. Dejándole a Jesús que se ponga a nuestros pies y nos los lave, se rompe toda nuestra autosuficiencia y nos introducimos en el misterio del amor de Dios que nos supera por todos los lados. Participando en la Eucaristía, nos hacemos testigos de esta entrega de Jesús. Y nosotros nos convertimos en testimonio de Él, de su muerte y resurrección, recordando y actualizando aquella cena.
entregando nuestra vida en servicio a los demás. Esto tendrá infinidad de traducciones personales, algunas a la vista de todos, otras más ocultas, la mayoría de las veces invisibles para los demás. Pero hoy y aquí estamos haciendo realidad el amor de Dios. Contemplemos a Jesús, dejémosle que lave nuestros pies, aceptemos que Él sea nuestra comida, con su cuerpo y sangre, y convirtámonos nosotros en lo mismo para la salvación de este mundo. Entzun diogu Jesusi, jarraibide eman dizuet, nik zuei egin dizuedana, zuek nere ere egin behar duzuena, persona denei egin behar diezuna. Halaxe egingo duzue, orain, otoitzaldi hontan, buru egingo du zuzendariak, horixe egingo du, oinak garbitu jende batzuei, Jesusen izenean berak bezala jokatzeko. Maitasuna non anjainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Denok, maitasuna non anjainkoa, maita dezagun sinismenik handiena banu ere, maitasunik ez badu ez naiz ezer. Maitasuna non anjainkoa, maita dezagun ondasunak behar zuei banatuta, mirariak eginda ere, maitasunik gabe dena alferri. Maitasuna non anjainkoa, maita dezagun lagun urkoa. Bihotz handikoa haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeaz pozten, baizik egian du bere poza, dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna non anjainkoa, maita dezagun
Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezioaina bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, ta jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru oie dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagunduko. Igandero egiten dugun diru eskaintzari bere zentzu betea eta sakona eman nahi badiogu, gogora dezagun Jesusen egintza ederra. Gure dirua medio makurtuko gera behartsuenen oinetara. También nosotros queremos participar en el gesto servicial de Jesús. Y lo hacemos con nuestra limosna. Es el sentido profundo de nuestra ofrenda, servir al sacerdote, al Señor, servir a cada persona, sobre todo al necesitado. Arratsaldeon guztioi. Jakingo duzuen moduan, Arantzazoko santutegiak elkarrekin bila izeneko proiektu sozial bat ipini zuen martxoan 2014an. Frantziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimodu duin bat izateko zailtasunak dituzten pertsonei laguntzeko ekimena da. Martxoa eta urria bitartean 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei, beraientzako inolako diru kosturik gabe, eta egun hauetan aisialdia eta heziketa aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie. Aurten ere, martxoan eman zaio hasiera proiektuari, honek kostu bat dauka jakina, eta frantziskotarren eta erakunde publikoen laguntza jasotzen ditugun arren, hori ez da nahikoa kostu guztiari aurre egin ahal izateko. Hori horrela izanik, urtero bezala Garizumako igandeetan zuen laguntza ere eskatzen dugu. Horregatik, orain egingo den diru eskea pertsona hauei laguntzeko izaten da. Eskerrik asko zuen esku zabaltasunagatik. Kanta dezagun bien, bitartean kanta dezagun, maitasuna non han jainkoa. Maitasuna non han jainkoa, maita dezagun lagunduko. Munduko sinismenak handiena banu ere, maitasunik gabe dena alferri. Maitasuna non han jainkoa, maita dezagun lagunduko. Ondar
Maitasunak behartzuei banatuta, mirariak eginda ere, maitasunik gabe, dena alferri. Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagundukoa. Bihotz handikoa, haserrerik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeaz pozten, baizik egian du bere poza, dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagundukoa. Zenin maiteok, jaunaren afaria ospatu aurretik, begira ditzagun, Elizaren eta munduaren beharrak eta eskadezagun jaunaren maitasuna guztientzat. Entzun jauna gure eskaria, Entzun jauna gure eskaria. Egigun otoiz, Aita Santu, Leon, Gotzain, Fernando, eta gainentzeko Elizartzain eta Elizar guztien alde. Jaunaren afaria berritzen dugun ezkero, izan gaitezela elkarren zerbitzari eta maita dezagula beti elkar. Eskadi ezaiogun jaunari. eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gerratean sufritzen ari diren herrien alde. Bizitzeko toki baten bila atera diren errefuxiatuen alde. Ukrania, Siria, Gaza, Irango gizon emakumeen alde. Gatazka alde batera utzi eta bide berriak irekitzeko argia eta borondatea sortu daitezen. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Maitasunik gabe sufritzen ari diren guztien alde. Ezindu eta gaixoen alde. Krisiak zauritzen dituenen alde. Jaunaren maitasunak itxaropenez bete ditzan eta gure solidaritateak poztu. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduko eta gure herriko bakearen eta elkartasunaren alde. Eragozpenak gaindituz eta elkar errespetatuz, senidetasunean aurrera egin dezagun. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun gure aita ona, fedez eskatu dizuguna. Hala eskatzen dizugu, gure maitasunez hil den Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Egizu jauna, parte har dezagula sarri sakramentu honetan. Gure erospena gerta berritzen baita, jaunaren opariaren oroigarri hau ospatzen dugun bakoitzean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunakan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokita bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu egiazko eta betiko apaiz. Behin betiko sakrifizio berria eratu nahirik, bere burua eskaini zizun opari salbagarri, eta guri agindu zigun opari hau beraren oroigarri eskaintzeko. Horrela, guretzat eskainitako gorputza jatean indarrez betetzen gara, eta guretzat isuritako odola edatean geure pekatuetatik garbitzen. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zeru lurra beterik dauzka zure piztika, osana zeruko jenetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Santua zara bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zu ari zara beti eta beti zure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino opari garbia eskain dakizu. Apalik beraz jauna eskatzen dizugu. Santu egin ditzazula zure Espiritu Santuaren indarrez, oparitako ekarri ditugun ogi eta ardu hauek. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol izan daitezen. Misterio hauek berak esanda egiten ditugunez gero. Berak saldua izan zen gau hartan, ogia hartu eta zuri eskerrak emanez, zatitu eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, berdinkatu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez.
hartzazue, eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauekazea, zure erioza dugu aitortzen, zuetan etorri artea. Horregatik, jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira, jauna, zeure elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu, jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua irits dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatsua, Jainkoaren ama beti birginarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin. Badakigu hauen bitartez, zure laguntza izango dugula, nonai eta beti. Zu gurekin paketzen gaituen opari hau, gu zurekin paketzen gaituen opari hau, izan bedi, jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbitzari Leon gure eta santua, Fernando gure gotzaina, gainerako gotzain eta erizgizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zeuregana mundu zabalean banaturik dabiltzan zeure seme alabak. Hildako gure senideak eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak, harritzatzu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiotzu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldurgabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, edo bedi zure regnua.
atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak euspeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zure erizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure nahi adepezera, emaiozu erizari, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituaren. emaiogun bakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Errukina Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Kanta dezagun denok, Jesus maitea zen azken aparian, bera eman nahirik ardota ogian. Kanta dezagun. Jesus maitea zen azken aparian, bera eman nahirik ardota ogian. Zelari hiltzeko aurrean, aitasunak zeukan bihotza mendean. Gurtu zagun beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagoena. Apostolueni minez esan dien, ni gaur salduta naiz, bihar hilken nauten, aitaren lanako denbora zait bete.
Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, hemen ospatu dugun zure semearen afarian berriztatu gaituzu. Egizu egunen batez, haren erreinuko mahaian ase gaitezela. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amén. Ahora procedemos a la reserva del cuerpo de Cristo para la comunión de mañana. Hasta la medianoche podremos adorar a Dios. Ez gaitu bakarrik utzi, sakramentuan gelditu da gurekin. Hemen aldare gainean gurtu dezagun momentu batez otoitz eginez. Eta gero kantuz lagunduko diogu kapillatxora daramatenean. Canta corpo santuare, Misterio handia, eta odol santuare, indar salvagarria, gizonok salva gaiteze, jainkoak izurina. Azken gauez lagunekin, apagatzen zera argi. Asko tordua jantzuen, jarraituz legeari. Gero bera eskainitzen, amabien jarrari. Itzakitzez bere gorpu, bihurtzen du ogia, eta barkoaren horra hor miraria, udaldian etera, bihotzaren argia. Sinismen sakramentua, gurtun dezagun auspez. Kristo da opari berri, bere gorputz gogorrez. Bihotz ikusten den dena, ikustezagun fede. aintzagonez penpoz kantu, Aitari semeari, indar ospeltan gorespen, bien galdik denari. Hasien
Erantzukizuna gaur bezala 5:30, bihar 5:30.